Kaixo, ongi etorri beste bideo batera. Hau ere, plato fanaien amaiera artistiko bat. Hemen dakagu leio bat, gaztelu eta alfien artean. Eta ez da berrizuet, hau ia lortu nuela erateatzen. Lehen da bizi, erakutsiko dizuet nik ze pentsatu nuen eta non nengoen oker, eta gero benetako erantzuna ikusiko dugu. Nila hasieran pentsatu nuen C6 mugitzea. Zer pentsatuz? Gaztelua H4 eta gero, alfia H3. Ezin da jan alfia, ze gero fesuta bera bueltatzeko C3 laukia babestuta da. Beraz, hemen, C4 bueltatu egin behar da gaztelua, alfia D7 jake, RGA B3, S6. Eta nik hemen pentsatu nun. Ezin da jan esazpi eta gero peoiak koratuko duelako, eta S6 peoia ezin da jan, alfia S6 eta gero gaztelua itzeuta dagoela. Baina noski, S6 eta gero beltzak gaztelua C bat okatu egin dezake, erregeak egiro adibidez, peoia S6 peoia jan, eta C8 dama eta gero gaztelua C8, alfia C8, eta hau gutxienez berdinketa da, ziurrenik hau irabazita dago. Ziurrenik berdinketa izango da. Baina, hasierako posizioan, zuriak irabazi behar du. Nola? Oso aldaera antzeko batekin. S6 hasita. Zigertatzen da gaztelua H4 eta gero, noski, alfia H3, orain ezin da bueltatu delaura E7 gertatzen delako, gaztelua H3 jake, errege gebi, B3 mugitzen balden bada gaztelua D7, gaztelua B2, errege F3, gaztelua C2 korobazioak dituz, baina, adibidez, F7 eta peoi bat koratuko du. Peoi batek koratuko du. Beraz, errege gebi eta gero, beste zeakera da gaztelua H5, baina berriro F7 eta FPIak koroatuko du. Beraz, S6 eta gero, beltzak jan behar du. F6. Eta hemen dator lehen erakutsi dizuedan aldaeren antzekotasuna. C7, gaztelua H4 jake, alfia H3, lehen bezala ezin da jan, gaztelua H3, errege gebi, gaztelua B2, D8 dama, eta hori irabazta da. Beraz, alfia H3 eta gero alfia C4, eta orain ikusi esnara. B3 jake. Dobletea da, beraz, errege beltzak jan behar du, eta orain alfia S6 gaztelua hiltzatuz. Horrengo mugimenduan zuriak gaztelua jango du, eta horrengoan koratu. Eta hau izan da dena. Eskerrik asko hor egoteagatik eta hurrengo bideo batera arte.